Kaixo guztioi eta ongi etorri Lapikoan programa berrira. Lehenengo programa honetan lasaina gozo bat egingo dugu. Eta horretarako hurrengo osagaiak behar ditugu. Esnea, lasainarako pasta, olioa, haragi xehatua, gatza, txanpiñoiak, olibak, irina, tomate frijitua, gazta, baratxuria eta piper beltza. Lehenengo eta behin, sartagin batean olio pixka bat isuri. Olioa bero dagoenean, haragia gehituko dugu. Gatz pixka bat bota eta haragia eginda dagoenean katilu batean ipini eta gerorako gorde. Hurrengo pausoa baratxuria eta txanpiak zatitzea izango da. Xaflatan zatituko ditugu. Behin dana zatituta, sartaginan berriz ere olioa gehituko dugu. Bero dagoenean zatitutako baratxuria gehituko dugu eta pixka bat frijituko dugu. Eta segidan txanpiak sartaginan sartuko ditugu. Gatza eta piper beltza gehitu eta txanpiak egiten utziko ditugu. Haragiarekin egin dugun bezala, txanpiak katilu batean utziko ditugu. Hurrengo pausoa, lasainarako pasta prestatzea izango da. Beste pasta mota batzuk erabili aldituzue, baina nik erabilitako pasta ez da egosi behar. Nahiko da katilu bat ur beroz betetzea eta pasta barruan jartzea. Pixkanaka bera bakarrik bigunduko da. Orain, olibak zatituko ditugu, eta katilu batean utzi. Besamela egitea izango da hurrengo pausua. Horretarako sartaginean olio isuri eta bero dagoenean irina gehituko diogu. Pixkanaka esnea gehitzen joango gara eta dana ondo nahasten. Gatza erantziko diogu eta nahasten jarrituko dugu saltza leun eta homogeneo bat lortu arte. Behin besamela eginda, badaukagu dana prest lasaina muntatzen hasteko. Lasainaren lehenengo pisuan pasta, tomatea, haragia eta olibak jarriko ditugu. Beste pasta geruza bat jarriko dugu eta gainean txanpiak eta gazta pixka bat. Eta azken pisua egiteko berriro ere pasta jarriko dugu, besamela eta gainean gazta pixka bat. Badaukagu lasaina labean sartzeko prest. Horregatik, labea piztuko dugu eta 200 gradura jarriko dugu. Lasaina labera sartu eta orain bakarrik itxoitea geratzen da. Gitxi gora bera 15 minutu pasata, lasaina prest egongo da. Labetik atera eta plater batean jarriko dugu. Lasaina badago jateko prest. Gozatu ezazue.